me ha desconectado esto?
Arratsaldeon, San Juan Goizekoen poema musikatua hemen errokun bat dago, gero horretuko zaizu. Luis Garriazabal, poema kapelarra, Miñañako makina dagoena, berak izenezko izun egin zuen. Horretara bost urte, zertatu bezala zuzena zituen, 2002 eta gero, San Juan Goizekoen obra guztia. Eta ara zazinen, eta azera zazinen poema. Berak, prosa guztia eta poema kantu espirituala eta poema guztia. Itzuli ditu, urbil zaudela ikusi duzuen. Errima bera eta metrika bera ditu, galderak ikusten eta sekulako lana eta txagotzeko lana. Hau da beste gaur nire bat, neneko kantu izatea bezala, dugu bizitza bereziz, adin bat izango da gero ikusten diren eskola ikastetikoen. Bigarrena gaur eguna izan da oso izango txuketua eta bigarrena goza izango da.
Bene patolotti, gure Luiz bezala poeta karrera. Bertan dago, adina duke, bera, esaten zizuna, zer nolako lan egin duen zerutan, benetan inon txapelketzeko. Luiz atoz horrela. Itzulpenari buruz, bihotzez eta boskozik egindako itzulpena izan da. Itzulpena baina gehiago izan dute, San Juan Biltzeko euskalduntzea edo erdalekunak gurera ekarri euskaldun bihurtu eta gurera ekarria euskalduntzea izango da. Batzuk esaten dute baina klasikoak, gaztelaniaren klasiko eta Santa Teresa eta San Juan Biltzeko hizkuntza originaliak irakurri behar direla esaten dute, baina hain zuzen ere obra horiek hain sakonak eta hain baliotsuak direnak, euskarara ekartzea gauza handia da. Eta itzulpenaz zerbait gehiago. Euskarari egiten zaion ekarpena da nire ustez gako nagusia. Barnemunduaz, psikologiaz, barruan gertatzen denaz, gainko maitasunaz eta azken batez giza maitasunaz, inoiz ez duak ezain ondo, oso eta doktore egiten. Eta hori guzti hori euskarara ekartzea ezin ederrakoa litzateke, hori pentsatzen dut horrela ari nintzen lanean. Poesiari dagokienez, haren poesiak itzultzen eta euskaraz galtzen saiatu diren euskal idazleak dira lehenago ere. Gainera, batzuk edo danak ostetsuak. Esate baterako horixe, Iñaki Goikoetxea Gaztelu eta Gardenaren aldetik Lino Agezolo eta Zazpio Gainia beste. Baina, oraingo itzulpena bertsio berria da. Originaleko metrika bera eta bertso legoen kombinazio berberak erabiliz egina. Esaterako, haren poema nagusiak lira izeneko metrika moduan eginak daude. Eta euskarara ere metrika moduan berean itzuli ditugu eta kombinazioak ere originalian dagozen bezala ematen ditugu. Eta San Juan Biltzekoaren mezuari buruz, mezu hori nola ikusi dudan itzulperakoan, gutxi gorabehera hauxe esango nuke. Maitearen bila egitea da San Juan Biltzekoaren pentsamenduaren unea. Hasieran, jainkoa ez den guztitik eserestuz, gustuz, bilosiz eta fedearen unean hau
eta lehen aldian hala da, baina gero baiezkoa da dena. Asmoz eta hasieratik da baiezkoa ederra itxaropentsua. Maitearen bila ibiltzea dalako, baina maitea eskutatu egiten zaio. Non eskutatu zela ere maitea, ni utzi saminez alde orain antzera, niri zauri egitez, bila egiten eta joan zinen iez. Bilaketa honetako gorabeherak, aldiak eta aldarteak agertzen dizkite kantutan eta prosazko azalpenetan barrenan, eta jainkoak animarekin darabiten irakaskuria, pedagogia
Bene aipatu duzu beste poema esanguratsu bat, non ezkutatu zen nire hori zeba musikatua. Is
Babiloniako lurrera dagoa zen.
San Juan Gonzalo España
munduan zehar literaturan goi mailako pertsona bihurri, gaitasunezko poemak erakargarri direla eta oso erakargarri. Bere garaian zientziaztekin nola izango zen, baina gaur zientziak egabe dugu zorak eta gauzak ez nahi dugu. Badakigu zer gertatzen ari zaitu horrekoetik, burun bagoiko kalean. Eta, pentsa dugu, bintzat aste horretuko dela eta zientziak egabe ditu gauzak segin izatela, baina gauzak txalak agodetu. Hurrengo kantua, gaitasuna bizia.
duguna eta horako gaibak erantzun zituen somakuntzeko, baina esperantzako eta edertasun denagatik gaude honetan oso esanguratsuak. Edertasun denagatik eta ez dakiko beren zuri batez iristen den ez dakik zergatik baizik. Berriro ere, nik txalo bat eskatzen dut gure Luis Baraiazarrak egin duen lan.
Lord.